Bueno, minututxo pasauta, joango gara batzordari hasiera emango dutzagu. Eta lehenengo puntuan dukegu, 2009ko abenduaren 20an izandako batzarraren akta onespen proposamena. Ez dugu esebez jaso, beraz, momentu honetan besterik jasotzen ez badugu. Bai. Hasi baino lehenago, gustatuko litzateak izatea, jaso dugun informazioa, dokumentazioa eta hori batez ere hogeita hamabigarren puntuan, hori zuzendariaren inguruan dagoen informazioa jaso dugula guzti erderaz. Eta gustatuko litzaigukela, hainbat alitan esan dugu, euskeraz lan izateko eskertuko genuela, informazio osoa ere bai euskeraz jasotzea, edo behintzat euskeraz jasotzea. Bueno, osoan egia esateko erderaz ez dago, zati batzuk badago euskeraz, baina hartuko dugu kontuan, faltadan horritxu hori euskeraz eukiteko aldan inean. Bueno, aktagaz gengozan, eta kontrakorik edo oharrik ez dugu jaso, beraz, momentu honetan kontrakorik edo ezerezean, onartutzat emongo genduke abenduko akta. Ez dago, beraz, onartuta. Urrengo puntura joango ginateke, eta berton daukagu kulturretxeko zuzendari kudeatzaile baten izendapenaren proposamena. Aurreko batzordetan azaltzen joan garen moduan, prozesu honetan gengozan, batekoa gaitik badaukagu azken emoitza, beraz, hemen daukagu proposamena, eta proposamena hori izango litzateke, egindako selekzio prozesuaren ostean, Xabier Fidel Paya Ruiz jauna izendatzea kulturretzeko zuzendari gerentea. Beraz, bozketara pasatuko ginateke, persona hau, lankide hau, zuzendari izendatzeko. Beraz, kontrako bozkarik badago, ez, abstentziorik, abstentzioa, PP, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Eta alde, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskadiko Ezkerra Alderdi Sozialista. Urrengo puntu, beraz, zuzendari barria daukagu otsailaren 1 aurrera, eta urrengo puntura pasatu baino lehenago, Luz Porseteri eskerrak emongurako neukioz, benetan, urte gatza izan da, eta etxe honen ardura bere gain hartu behar izatea be, egoera honetan be, itzelezko esfortzu izan delako, eta egindako lan guztiari, benetan, eskerrak emongurako. Orduan hau esan da, urrengo puntura pasatuko ginateke, eta izango ditzateke kulturretxe erakunde autonomoaren obligazioak ordaintzeko legezko epeak betetzari buruzko 2020ko abenduaren 31-ko hiruhilekoaren txostena. Txostena jaso duzue, eta honetan ikusten da moduan, esaten dau, ordainketen 100%, plazu legalen sasoian bete izan direla, eta batez besteko ordainketa denporia 5,49 egunekoa izan dela, beraz be, esan genke, emoitza onak izan direla be, txosten honek ekarri deuskusanak. Galderarik balego, ez dago galderarik, beraz, txosten honen barri emotea, emonda ongo litzateke. Urrengo puntura pasatuko ginateke, presidentearen informazio puntura, deialdiagaz batera, joan jatzuen hile honetako ekitaldien emoitzen barri, beraz, hor daukazuez datu guztiek, denpora sasoi zeldua izan da txostena, beraz, deialdiagaz batera joan jatzue,
eta beragaz be joan jatzue datorren hileko programazioaren aurrerapena be bai. Musike barriko agenda, aurreko batzordean esan genduan moduan, urte hasieran etxe guztietan bialtzen gagoz, beraz, espero dute jaso izana, ez baduzue jaso esan eta helduazo egingo deutzuegu, eta ez dakite honen inguruan galderarik daukazuen, ez daukazuen, edo... Vale. Orain egin, baina honekin lotu edo zer egin, baina guri gustatuko litzaiguke jakitea musike barriko agendak aurkeztu indana, ez agenda bera baizik, eta agenda bertoko edukiaz, horko kontratu batzuk eta antzerki jardunaldi batzuk, zenolako kontratazio eredua jaso duten. Hau da, katxeta ordaindu denez den ordaindu, taldeek lokalaren ustiapenagatik inolako etekinak atera duten, zein izan da kontratazio eredua. Hori da. Apur bat danetariko egon da, ekintzaren arabera, batzuk hitzarmen bidez doa, beste batzuk artisten kontratazio prozeduraren bitartez, apur bat danetarik dago, ez dakit zehatz mehatz zeinen inguruko informazioa. Zehatz mehatz jakin nahi duguna da, edozein taldeari utzi zaion neurri batean, ez naiz bere osotasunean ez den, sarreren salmentetatik diru sarrera zuzena jasotzea. Nolabaiteko lokalaren ustiapenaren zati bat beraiek zuzenean jasotzea. Aurretik erabili izan da kontratazio prozedura hori, musikabarraren kasuan, katxet txikiagoa ordainduta eta gero artistek sarrera beraiek estaltzen zituzten eta beraiek ateatzen zituzten hortik etekinak, eta jakin nahi dugu kontratazio eredu hori, amendik eta abilirako ekitaldietan erabili den ala ez. Eta erabili bada zeintzuetan. Ez da orain erantzuteko, igual hori ulertzen dugu ez daukazu dela orain. Momentu honetan informazio guzti hori, evidentemente ez dauka, hainbat programazio dago eta bakotza zelan egintan buruan gogoan ez dauka, baina hurrengo batzorde baterako edo apuntatuko dugu hori galdera, kontratazio mota zein izan dan, eta hurrengo batzordean erantzungo dugu, bale? Bale. Presidente, informazio aldetik gehiago ez daukagu, jakin dakizu moduan azkenengo hilabetean buru belarri egon gara justo urteak hauan egin genduan batzordean onartu zen kudeatzen, eta gerente barriaren hautaketa prozesuan. Beraz, honegaz amaitu egingo genduke, eta presidentelez konpromesu hartu genduan dagoeneko joan dan legealditik, plan estrategiko onartu zanean, urtean behin kudeatzen dagoen teknikaria etortzea, plan estrategikoaren barri emoteko. Beraz, Xabier daukagu kanpoan, bera da espediente honen, proiektu honen kudeatzailea, beraz, sartzeko esango dutzagu. Esan dutzagu ja? Bai. Bai, hor dago. Eta, berton daukagu Xabier, eta urte honetako laburpentsoa egingo deuzku, urte benetan arraro samarra, COVID egoerak eragindakoa. Bale, ondo entzuten zaitezta, zutik egingo dut jardunaldia eta euskaraz arituko naiz eta aurkezpenean hizkuntza biak ikusiko dituzuen. Adierazi bezala eta iaz bertan kontu eman nuen bezala, aurkezpen honen asmoa da Getxoko Kultur Plan Estrategikoa 2018-2021 epealdiaren barruan 2020ko kultur kudeaketa plan estrategikoaren gauzatze mailaren berri ematea, bai? Orduan, gogoratuko duzuenez, gaurko askoz laburragoa izango da, diagnostikorik ez dudalako azaldu behar planak 4 atal nagusi dituela, eta 4 atal horien baitan, 2020 urtean zehaztu zirela ekimen estrategiko batzuk, bai?
Bai garbi utzi nahiko nizuekena oso aipamen laburrean zuek ulertuko duzuenez eta seguru nago agintari bezala beste hainbat forotan ere gertatuko zaizue, 2020 urtea estrategikotik eta urgentziazkotik zenbat izan duen aztertu beharko bagenu, oso deigarria izango litzateke nolabait osasun krisiak eragin dizkigun aldaketak. Bai, sentitzen dut, badaezpala esaten dut denen aurpegiak ez ditut ikusten, baina neurriak hala ezarri dizkigute eta pantaila hor duzue eta hemendik zuzenduko natzaizue, bai. Orduan, esango nuke bai hori eta bai kulturretxeko zuzendari kudeatzailearen dimisioa badirela gai garrantzitsuak plan estrategiko baten kudeaketan zer esanik ez. Hortik aurrera, zuzenean sartuko naiz mamian, lehenbiziko arloa antolaketa izango litzateke, gogoan duzuenez, plan estrategikoan ezarri zen kulturretxeak antolaketa eraldatu behar zuela, bai, aula de kultura kontzeptutik zetorren eta kultur kudeaketara egin behar zuen jauzi, bai, eta horretarako zehaztutako helburuak, nik neukemen adierazi nituenak berdin akortxe dituzue, gaur natorkizuena kontatzera da zein neurritan bete diren, bai. Dokumentazioa partekatzeko sistema bat martxan jartzea bada, hein handi batean kulturretxeak lortu duen zerbait, orain arte esan dezakegu diagnostikoak esaten zuela autonomia handia zegoela programatzaile eta talde ezberdinen artean, gaur egun egindako prozesu bati eskerrak informazio guztia bilduta dago sail bakar batean eta norbaitek jakin nahi baldin badu hau da garbi usteko baja bat izango bagenu eta programatzaile bat sartu beharko balitzateke egun batetik bestera, badu karpeta bat non azaltzen zaion zer den jasaldia, norekin lan egin behar duen, ze kronograma daukan, ze helburu, ze asmo eta berak hori barneratu dezan, besteak beste. Oraindik badago lana, dokumentazio bateratu hori sustatzeko, kulturretxeak dituen 3 ataletan, liburutegia, euskaltegia eta kulturrekintzan argi dago zalantzazkoa dela zein puntutaraino denek izan behar dute guztiaren berri, baina behintzat horretan aurrera egin dugu. Ez ordea, esan dezagun, funtzionamenduen mapa diseinatzean, formazio planean, ebaluazio jarraituko planean eta praktiketako pertsonak kontratatzeko planean. Ikusten duzuenez, denak dira antolakuntza eta zehazki giza baliabidei lotutako arloak eta kasu horietan, egia da horretan lanean genbiltzala, besteak beste alarma egoera batek eten zuenean langileak lantokira bera ere joatea, oso zaila da hortik aurrera funtzionamendu hori antolatzea, eta horregatik gehitu dut azken lerro hori, planean azaltzen etzena bai, COVID-19 aurreko larrialdiko berrantolaketa, besteak beste kulturretxeak oso modu azkarrean erreakzionatu behar izan zuelako martxoan, bere langileak telematikoki lan egiteko erabateko prestakuntza eta baliabiderik ez zeukatenak, horretara bideratzeko, moldatzeko, egokitzeko, udaletxeko informatika taldearekin lanean eta beste hainbat baliabiderekin. Horrek nolabait eragin du, hortaz, besteen garapen apala. Ezoik orduen kudeaketarako proposamena adostea ordea, zuek jakitun zarete aurreko batzordean onartu zenutelako edo onartu zelako azken batean kontu eman zelako lanpostuen balorazioa egin izana eta horren baitan langileen lan orduen kudeaketa baloratzen den puntuetako bat da eta beraz hori nolabait proposamen hori balorazioaren baitan garatutakoa da. Horregatik, agertzen da, bat F puntua erabat garatuta, ez ordea organigrama berritzea eta lanpostuen balorazioa egitea ez da erabat gauzatu, besteak beste organigrama egitea eta onartzea oraindik egin ez den azkenengo lanetako bat delako. Balorazioa bai eginda, baina beste hori nolabait oraindik pendiente dago, bai? Eta garrantzitsua gorria etzegoen aurreikusia, etzen estrategikoa, 2020aren urtarrilean uste dut gutako inork ez genuela aurreikusten hau, naiz eta jadanik agian Asiako prentsan eta gai hau azaltzen zen, baina horrek hankaz buru jarri du gure estrategia. Edukitara pasatuko naiz, bigarren arloa edukiena zen, plan estrategikoan zehaztua, alde horretatik helburua genuen udalerriko kultur eragileen direktorioko musika atalaren garapen kualitatiboa egitea. Kulturretxeak badu direktorio bat, direktorio hori osatua dago iturri publikoetako informazioarekin, eta ulertuko duzuenez, askotan hor eragile kultural eta sortzaile asko falta dira. Hor bakarrik jasotzen baitira, diru laguntzak eskatzen dituztenak, edo erregistroren batean izena emanda daudenak. Eta orduan, gure asmoa zen musikan bereziki azterketa kualitatiboa egitea, baina horren ordez, gorrira jaitsi behar naiz berriro ere, bera,
COVID-19 aurrean programazio espezifikoa diseinatzeko eta bereziki eragileekin harreman berezi izateko, espezifizitatea landu baino berriro ere galbae lana erabaki genuelako. Zer esan nahi du horrek? Gure direktorioak 400 eta piku sarrera zituen gutxi gora bera, eta egindako ahalegin horri esker, bai, programatzaileekin eta kulturretxeko lantaldearekin egindako bilaketa horretan, bai, orain askoz eragile gehiago detektatu ditugu kultur eta sorkuntza sektorean, getxon lanean ibil daitezkenak edo getxotarrak direnak, edo getxorekin nolabaiteko lutura dutenak. Garbi esango dut horretan ere galbaea zabaldu dugula, badugulako jendea erroldatua dagoena herrian, baina herrian ez duena jarduna egiten, edo herrian erroldatuta egon gabe bere kultur jarduera profesionala hemen duena, bai. Gogoeta abiatu dugu programazioaren baitan, eta abiatu genuen, baina programazioaren ehuneko handi bat bertan bera geratu zaigu 2020an, beraz gogoeta fortzatua izan da nolabait kasu askotan bertan bera geratzea, besteak beste jasaldia edo liburu azoka, aipatzearren, bai, ekimen publiko eta pribatuen diagnostikoa egitea abiatuta geunden, bai, aztertzen, getxo sound, getxo rustik, zenolako eragina izan zezaketen, ikusiko duzuenez, 2020an ez dira izan, eta 2021an egin eskero diagnostiko hori detekta genezake egoera zailean daudela. Ezin dugu ukatu, sustapen ekonomiko baino, jarduera ekonomikoak behera egin duela, bai, egoera zailean dago, ez bakarrik getxo, baizik eta herria oroar krisi soziosanitarioaren ondorioz, eta hortaz, oso gertutik jarraitu beharko dugu diagnostiko hori, baina egina ez dago, eta gainera egin izan bagenu argi dago, orduko argazkia eta gaur egungoa erabat desberdinak izango liratekela. Getxoarteren berregokitzapenaren berri publikoki ere eman izan dugu, abenduan egin ezinik maiatzera atzeratu genuen, maiatzean alarma egoera betean ezinezkoa zen egitea, Torrene aretoan izango zen erakusketa, Torrene aretoa jadanik ez da kulturretxearen ardurapekoa, eta hortaz, gogoeta honetan badiar dugu oraindik ere Getxoartek egokitu behar du gaur egun dituen baliabide eta aukeretara, eta beraz, horretan diar dugu. Hala ere, azpimarratuko dut, Getxoarteren hainbat atal bai garatu direla, besteak beste mediazio atalak topaketa egin zuen abenduan, eta gogoan dut Arte Ederretako fakultateko irakasle batek esandakoa. Aski meritu bazela, gauzak dauden moduan topaketa bera egitea eta mediazio ekimenen berri ematea asteburu oso batean zehar, bai. Eduki berriak detektatzeko prozesu parte hartzaile irekia egitea, era askotara uler daiteke dudarik gabe, eta hemen bai, esan genezake, atera ditugun deialdiek, bai, sorkuntza kulturaleko deialdiak eta programazio artistikoko deialdiak, balio izan digute eta baliagarri dira proposamen pila bat detektatzeko. Besteak beste adibidez, programazio artistikoko deialdira herritar askok idatzi dute, deitu dute, askok ikusi dute ezin zutela aurkeztu pertsona, ez zelako pertsona fisikoentzat, baizik eta juridikoentzat, bigarren deialdia, baina hala ere jakinarazi diegu kulturretxeko ateak zabalik daudela eta aukera dutela beraien proposamenak bidaltzeko. Eta horrek aukera eman digu nolabait behintzat, hainbat proposamen eta jasotzeko eta jakiteko herriko kultur eta sorkuntza sektorea une honetan zertan dabilen. Edukien ebaluazio plana diseinatua eta martxan dago. Horrek zer esan nahi du, edozein ekimen egiten duenean kulturrekintzako atalak, galdetegi zehatz bat duela, ekimen horren datu guztiak jasotzen dituena, analisi kualitatiboa eta kuantitatiboa eskatzen zaizkio proiektu horren arduradunari, eta gero balorazio pertsonal bat ere eta intzidentzien jarraipen zehatz bat, bai? Hain zuzen ere ikus dezagun ekimen batean beti arazo bera gertatzen bazaigu, lehenbailen hori konpon dezagun. Informazio hori jadanik sistematikoki jasotzen ari gara. Eta azkena, COVID-19 aurrean programazio espezifikoa diseinatzea, gogoan izango duzue getxo dela, getxoko balkoiak, edo artista bat auzoan bezalako ekimen espezifikoa garatu dituena koronavirusaren epidemia bete-betean, kilometro zeroko programazio zehatz bat egin genuela udan, herritarrak kontratatuz eta herriko sortzaileak bideratuz eszenatokietara, eta horretan jarraipen berezia eginda hainbat arlotan, bai. Ekipamenduetara pasatuko naiz ondoren, hala jasotzen ziren plan estrategikoan, helburu estrategiko zela ekipamenduen garapena, Musikebarriko ohiko programazioa martxan jartzea erritmo honean joan da, baina gogora dezagun Musikebarri dela urtebete zabalik egin ezin izan duen
antzoki bat, bai? Ateak ireki zituenetik ez zuen urtebete egin pandemiak itxiarazi zizkigun arte, bai? Ondoren berriro ere heldu dio programazioari, pentsatzen dut sareetan jarraituko duzuela eta ikusiko duzuela azken boladan sarrerak agortzen zaizkiola etengabe eta postekoa da alde horretatik herritarrek daukaten erantzuna eta kultura bizitzeko gogoa, baina erabateko garapenerako oraindik falta zaizkio erresidentzia artistikoak egitea, mediazio plana garatzea, eskola programa egitea edota produkzioetan urrats handiagoak egitea besteak beste. Baina erritmo honean doa eta besteak beste horren adibide izan daiteke Bizkaiko antzokien sareko diru laguntzan, Arriaga antzokiarekin eta Barakaldo antzokiarekin diru laguntza horren gehienezko muga lortu duen antzoki bakarra dela. Esan beharra dago hori, Getxoko kulturretxearen programazioari egokitzen zaiola, baina horren sustatzaile eta akuilu nagusia dudarik gabe Musikebarri da. Musikebarriko aliantza estrategikoak identifikatzea eta hoiekin akordioak egitea, bagabiltza zeregin horretan, 2020 ez da izan errazena, aliantza estrategiko horiek ere goraberak izan dituztelako, baina herritarrei sentiarazi behartzaile Gabonetan Euskadiko Orkestra Sinfonikoak adibidez bere etxea izango duela Musikebarrin eta ederra izan da aliantza estrategiko horren ondorioz besteak beste, aurten lantzea eta Unai Elorriagak idatzitako, Fernando Velázquezek konposatutako, Andoni Martínez Barañanok kantatutako Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren batutapean entzutea algortari buruzko kantu bat. Aliantza estrategikoek eta kontratuek hor dute benetako diferentzia elkarlanean aritzean, bai? Musikebarriko zerbitzu emakida eta esleipen guztiak martxan jartzea zeregin handia da, lan handia da, eta horretan oraindik ostalaritza arloa garatu beharra dago, dena den esan dezadan une honetan arauek ez dutela baimentzen inolako ostalaritza aukerarik Musikebarriren ekitaldi kulturaletan, bai, zehazteko. RKeko musika residentzien programa abian jartzea, hala zehazten zen, RKeko entsegu geletan garatzeko programa da, aurten egin ezin da, espero dugu 2021 egitea. Dakizuenez, Villamonte sartuta dago, Villamonteko kulturretxearen bermoldaketa aurrekontu parte hartzaileetan sartu zen, herritarrek bozka ugari eman zizkioten, eta 2021eko lana izango da hori beraz, eta udalerriko erakusketen koordinaziorako oinarriak finkatzea, ulertuko duzuenez, horren asmoa zen Villamonten, Torrenen eta RKen izandako espazioen koordinaziorako oinarriak finkatzea, zer non erakutsi, zeren bitartez, eta horrere Torreneren aldaketak nolabait egitasmo hori errotik aldatu zuen. Azkenik, COVID-19 egokitzea espazioak eta kontingentzia planak egitea erraza dirudi, baina sekulako lana izan da. Bai? Kulturretxeak dituen espazio guztietarako kontingentzia planak egitea, herriko elkarteekin eta eragileekin hitz egitea eta aztertzea ea dantza egin dezaketen, ea txistulariak elkar daitezken, zenbat bertsolariak egiten dugun ekitaldi honetan hainbeste abesbatza egon daitezke, zer neurri hartu behar dira, eta barrak, benetan sekulako esfortzua eragin dio kulturretxeko lantalde osoari. Eta bukatzeko, sustapen ekonomikoarekin, deigarria bai, baina jarduera ekonomikoak halako kalteak edo egoera berezia duen unean sustapen ekonomikoa garatzea beti da zaila, sektore profesionalen disiplinen araberako formazio plan estrategikoa diseinatu eta martxan jartzea, martxoan egin genuen Getxoko sustapen ekonomikoko arloarekin lehenbiziko bilera hau bideratzen hasteko, ulertuko duzuenez bere horretan geratu zena. Getxo kulturako sarrera ekonomikoen plana egitea, babesletza plana, bazkide politika zuek zeuek jorratu zenuten okerrezpanago abenduko osoko bilkuran. Eta Getxoko eta 3 horiek barkatu lotuta daude 4F puntuarekin. Getxo antzokiko eta hala esango dut, ordenantzan, udaletxe honetako ordenantza fiskalean Getxo antzokia aipatzen delako eta ez Musikebarri, bai? Getxo antzokiko datu berrien prezioen ordenantza eguneratzea. Lan hori ezinbestekoa da eta eguneraketa hori ezin du bakarrik kulturretxeak egin, jakina udaletxeko teknikariekin, udaleko teknikariekin eta hainbat atalekin eskuz esku egin beharreko lana da. Getxoko kultur direktorioa prestatzea eta argitaratzea bada desente aurreratu dugun lan bat, baina
arazoa dugu bereziki argitaratzeko atalarekin, datuen babeserako legea betetzeko, lehenbizi direktorio horretan jasota izan genitzaken izenei baimena eskatu beharko geniekelako, prozedura oso bat egin, datu base gisa erregistratu, eta lan horiek oraindik egiteko daude, baina bilaketa askoz handiago egin izanaren dudarik ez dugu. Azkenik, kultur sektoreari COVID-19 aurrean laguntzeko plana prestatu eta garatzea, Getxoko kultur etxeak azkenengo 3 hilabetetan 3 deialdi egin ditu, besteak beste, ez baitira bakarrik 3 izan, askoz gehiago, baina 3 ezoikoak kultur sorkuntzakoa, parkatu idazuen mesedez, oraintxe, bukatu behar dudan, seinale, kultur sorkuntzako diru laguntza, jadanik horren kontu eman zaizuena, programazio artistikoko deialdia herriko pertsona juridikoentzat, kulturretako sorkuntzak ataletakoentzat, eta formazio deialdia. Eta ezoiko ahalegin handia izan da, baina ikusita ze erantzun jasotzen ari garen, argi dago, larrialdiak eragindakoa, baina estrategiari erantzundako parametroetan egindako deialdiak izan direla. Eta txirrina entzun duzue, baina bukatuko dut hemen bai minutu erdirik ere ez dut behar, Getxoko plan estrategikoari buruz dagozkigunak dira 2018-21 batean sartu gara, beraz kultur plan estrategikoa itxi beharra dago. Detektatuta dauden ekinbideak posible badira egitea garatu, eta ezin direnak jaso argi eta garbi ze aldaketa eta ze abagune izan diren horiek ezin garatzeko. Urrengo plana egiten hasi beharko genuke. Planak badakizue ez dute izaera loteslerik bere horretan, baina oso norabide egokiak eragin dituzte kulturretxeko hainbat jardunetan azkenengo urteetan. Eta zer esanik ez, ekipamenduen garapen plana berkonfiguratzea. RK eta musike barriren garapen erabatekoa pandemiari gabe askoz lehenago egitea aurre ikusten genuen, gaur egungo egoeran non etxeratze aginduaren aurrerapenak gure kasuan eragin dezakeen arratsaldetako programazioa bertan bera uztea, besteak beste, oso gainean egon beharko dugu eta egoten diren aldaketa guztien kontu izan. Hau da nik azaldu behar dinzuena, eskerrik asko, galderarik baldin baduzue edo baldin badago saiatuko naiz labur erantzuten. Nik komentatzeko bakarrik, egia izan da, urte gatza izan dela, lehen luzeri eskerrak emondutza da zanean, besan dute urte gatza izan dela. Alde batetik urtea erronka batzukaz hasi genduzan, baina danok bizi izan dugun krisi sanitario honek, hasierako plan guztiak batzuk asko bertan bera geratu dira, eta bertan bera geratu ez diranak birmoldatu behar izan direla, eta horrek suposatu dagoeneko egindagoan lan asko egin behar zala, konfiguratu eta horrek kulturretzarentzako itzelesko lana izan dela, eta COVID egoera hau kudeatzea ez dela erreza izan, batez bere dekretuen menpe egon garalako, eta momentu baten egin leitekena, urrengo momentuan esan posible egitea, eta hori guztia kudeatzea, osta bere berregitea, moldatzea eta lana izan dela. Eta horrek egia zan, beste hainbat gauza egiteko beste hainbat gauza gonkazala egiteko, baina programazio hori, moldak eta guzti hori, denpora guztian nolan egon behar izateak, beste gauza batzutarako denpora kendu dauela, baina alan dabe, egindako lana uste du, txalotzekoa dela, itzelesko esfortzu egindalako kulturretzetik, kultura aurrera jarraitu dagian, naiz eta egoera honetan egon. Eta urte honetan gauza batzuk horre tinteroan geratu jakuz, baina badaukagu asmoa 21 honetan, behin COVID egoera honetako dinamika gitzi gora bera erdi hartuta eukinda, osta bere tinteroan geratu dira zan ekintza hone guztia 21 berreskuratzea eta aurrera egin ahal izateko. Esan. Hainbat gauza ez da. Batetik bitxia iruditu zait, beti entzun izan du gamen, erakunde autonomoen langileen balorazio egiterakoan udalaren eredua jarraituko zala,
eta justu hemen aipatu dudana izan da udalaren ereduaren kontrakoa, hau da, organigrama egiteke dagoela valorazioa egin den arren, eta udalean justu egin zen kontrakoa. Organigrama entzan eta organigrama horren arabera eta organigrama hori kontuan hartuta valorazioa egin zen. Hori, komentario bezala, bitxia iruditu zaigulako. Guri interesatuko litzaiguke jakitea, Torrene Aretoaren inguruan, zein izan da kultur teknikariek izan duten jarrera, zein izan da kultur teknikariek izan duten parte hartzea Torrene Aretoak izan duen bilakaeran, zein da erakustareto horren desagerpenaren ondorio zuzena, eta ze ondorioak aurreikusten dian, zein izango da hori konpontzeko hartuko diren neurriak, eta zein da bere iritzia. Ze orain arte, izan da, izan da plangintzaren kudeatzailea, baina hemendik aurrera izango da zuzendari gerentea. Orduan, zentzu horretan bere iritzia interesatzen zen. Eta botako ditudana ja horrela ja gurea botako dugu. Gero, aipatu da, okerrez banago edukien berrien prozesu parte hartzailea intzala, eta prozesu parte hartzaile hori edo egindatzat jotzen dela, eta aipatu da, inbat deialdietatik jasotako ekimenen ikasi induzuela nola betzateko. Guk ez dakigun oraino hori era parte hartzaile bat bezala hartu daiteken, edo beste zerbait bilatu behar den, benetan era parte hartzaile bateko prozesu bati abiarazteko. Gero eskari bat, eduki ebalazioen plana egina dagoela, aipatu duzu, okerrez banago sabi, baita ere informazioa sistematikoki jasotzen dela eta egiten dela, beraz, hemendik aurrera ekitaldi desberdinen ebaluazioa jasoneko genituzke. Sistematikoki jasotzen baldin bada informazioara momentu baten edo bestean egongo da. Eta hori jasoneko genuke ikusteko. Eta egia da pandemia gauza asko aldatu ditzen dituela, baina guretzako, eta kasu honetan igual niretzako pertsonalki, bat ere gustatu zitzaidan gauza bat ez du pandemiak aldatu. Eta horren inguruko arrazoi zehatzagoak jaso nahi nituzke, bere momentua jaso genituenak, ez nituen zehatzat hartu. Eta da, blues jaialdiaren desagerpena. Eta horretarako eman ziren arrazoiak. Hori, okerrez badago ere aurtengo gertaera bat nola izan da, pandemiari erantzuten ez ziona, eta horren inguruko arrazoiak jasotzea aprobetxatuz Sabipaia hemen dagoela, eta naiz igual justo honetako ekitaldi honekin eragin zuzen ez izan, hori ere edukien arloan egin den zerbait da. Eta naiz saiatu gindan, Biamonte kulturretzean egingo dana prozesu parte hartzailearekin lotuz, eta esan horrek bozka handia jaso dituela, igual jaso ditu bozkak bigarren fase batean, lehenengo fase batean ez zuen inolako bozkari jaso, baina egia da ere Biamonte kulturretzearen konponketa edo berrantolaketa edo berrerabilera zegoela plangintza estrategikoa. Lehenengo eta behin puntu honetan plan estrategikoaren barri moten puntuan gagoz, beraz, Sabik erantzuteko badukaz, baina beti ere plan estrategikoagaz lotuta dagoan moduan. Ze momentu honetan, Sabipaia ondino ez da kulturetzeko zuzendaria, datorren hiletik aurrera izango da zuzendaria, beraz zuzendari moduan ez geunkio galdetu beharko, baizik eta plan estrategikoaren kudeatzaile moduan. Beraz, baina hori esan dozunez, bada espada hori argitzeko. Beraz, Sabi plan estrategikoaren inguruko galderak erantzuteko moduan, daukasuna, erantzun mesedez. Bai, egia da, edo behintzat adieraziko dut, nik ere erantzun ezin dezakedan agian Luzek erantzun nahi duelako, edo organigrama eta valorazioaren galderan nik ez dut parte hartu inola ere, ez dagokit, nik horren berri eman dut plan estrategikoan jasota zegoelako, hortaz ezin eman dezaket horri buruzko erantzunik.
Torrene aretoaren kasuan, kulturretxeko lan taldeak egin duena izan da, udalaren erabakiaren berri hartu, eta hortik aurrera dauzkan erakusketekin eta artistekin zeuzkan konpromisoak berregokitu eduki dituen baliabidetara. Eta presidente andreak adierazi duen bezala, nire ustez ez da bidezkoa oraindik posturik hartu ez dudanean zuzendari gisa izan nezakeen iritzia ematea, besteak beste ez dudalako zuzendariak daukan informazio guztia. Eta ez dakit talde horretatik, orduan postu horretatik zer iritzi izango nuken. Prozesu parte hartzaileari buruz, bideoakta dugunez eta nik memoria ona, zehazki esan dut, prozesu parte hartzaile irekia jartzen du eta era askotara uler daiteke. Eta horretan ados egon naiteke zinegotziak eta artezkaritza batzordeko kideak adierazi duenarekin. Nik neuk ere uste dut prozesu parte hartzaile irekia zehaztu zenean plan estrategikoan, herritarren parte hartze askoz handiagoarekin eta bestera bateko prozesu batekin aurre ikusten zela. Eta hori da, ni neuk kudeatzaile izan naizenetik plan estrategikoaren kasuan buruan izan dena. Arazoa da, une honetan horrelako prozesu parte hartzaileak egitea legez ezinezkoa dela. Dena dela, berriz diot, nik esango nuke plan estrategikoaren asmoa hori zela, azalduko dut eta azpimarratuko dut plan estrategiko horren diagnostikoa eta beharrizanak ez nituela nik egin, ez da nik enuela parte hartu, nik kulturretxe honetan sartu aurrekoak direla, baina ulernezake eta ezinbestekoa iruditzen zait. Irakurketa positiboa egin dugu, baloratu dugulako orain arte herritarren inolako iritziak jasotzeko bide antolaturik ez dugula izan alde horretatik, herritar askok jotzen dute kulturretxera, baina kasu honetan programazio artistikoko deialdiak eta kultur sorkuntzako deialdiak bai aukera eman digutela erregistro bidez eta erregistrotik kanpo kulturan dabiltzan herritar askoren iritziak, asmoak, proposamenak eta ideiak jasotzeko. Eta horregatik egiten dugu proposamen egokia. Proposamen asko ez dira bideragarri izango gure herrian, edo ez dira une honetan bideragarri izango, edo auskalo, baina behintzat ate hori zabaldu dugu, parte hartzailea izan da administrazioko prozedurek bermatzen dutelako publizitatea eta entzutea, eta irekia alde horretatik. Baina, eta ados egon naiteke, nik neuk ere prozesu parte hartzaile irekia irakurtzen dudanean, uste dut sorburutik egon dela, herritarrekin aurrez aurreko bilerak, bestera bateko komunikazioak eta barrak bideratzea. Baina horiek ezin izan dira bideratu. Ebaluazio planari dagokionez, ez dagokit niri informazio hori ona ekartzea, pentsatzen dut artezkaritza batzordeko egitura eta arauen bidez izango dela informazio hori ona eskatzeko eta ekartzeko modua. Gauza bera esango nuke blues jaialdiari buruz, nola lotuta egin den galdera programazioaren gogoetarekin, bai esango dut gogoeta hori edo blues jaialdiaren berri hemen batzordean eman zen informazio hori programazio taldean landutako bera dela bai, eta ez dakit, aipatuko nuke Bidenabarra adibidez, gogoan izango duzue, Hondarribiak jadanik ez duela blues jaialdia bertan bera utzi zuela bai, baina ulertzen dut, agian hor, informazio gehiago nahi izan ezkero, ulertzen dut ere, horretarako mekanismoak badaudela. Eta Villamonteren kasuan, nire aipamen zehatza behar bezala interpreta dadin, nik adierazi nahi izan dut, azkenengo bozketan, baliagarri zena aurrekontu parte hartzaileen diru esleipenaren banaketa egiteko, Villamonteko liburutegiaren bermoldaketa han zeuden hautagaien artean taularen goiko partean geratu zirela. Goiko partean geratu zela, bozka asko edo gitxi diren onartzen dut, agian ez dira inbeste izango edo agian bai, auskalo, baina behintzat kulturretxeari jakinarazi zaiguna udaleko atal horretatik da, herritarrek hori babestu dutela eta horri esker Villamonteren moldaketa egin ahal izango dela eta kulturretxeak lagundu beharko du eta garatu beharko du moldaketa hori. Esango nuke horiek direla apuntatu ditudanak. Zehaztapen batzuk, nik ez dut eskatu inondik inora, zuzendari gisako inolako iritzirik. Esan dit, niri interesatzen zait, bere iritzia jakinda, gero ere, zure zuzendari izango dela. Hala ere, torrenaretoaren inguruan segituko du, jaso dugun erantzuna enau bat ere azetu,
Hau da, esan duzu, udal erabakiaren berri jaso zalaban, guk jakin duguna da, Torrene aretoaren desagerpena udal erabakiz, eta ez kulturretxearen erabakiz, zer nolako eragina izan duen plangintza estrategikoan, plangintza estrategiko horren kudeaketan, Torrene aretoaren kudeaketa plangintza estrategiko horretan aurreikusita bat zegoen, eta zer nolako pausuak emango dira eragindako kalte edo ondorio horiek komentatzeko. Billamonte kulturretxearen inguruan ez dakit ondo azaldu nahi zen, nik uste hemen egon garenok denok ulertu dugu zer esanen nuen, nik ez dut zalantzan jarriko Billamonte kulturretxeak bozketa bitartez jaso duen babesa. Zalantzan jartzen dudana da bozketa horretan partaide ahal izateko Billamonte kulturretxeko berrantolaketa hori herritarren batek aurkeztu behar zuen proposamena, eta ez dago proposamen hori aurkeztu zuen herritarrik. Hori da hasieratik zalantzan jarri duena, eta ez da gauza berria horretarako. Eta azkenik eta prozesu parte hartzaileen inguruan, eta aprobetxatu, aipatu dinda baita ere 2021 garrenerako urteko erronka bat dela, hurrengo plangintza estrategikoa eratzea, eskertuko genuke plangintza estrategiko horren eraketan eta benetan kulturretxean nola baiteko aldaketak etorriko balira, plangintza estrategiko horren eraketa era parte hartzailean egitea, herriko eragileekin eta baita ere talde politiko guztiekin, ez aurrekoak egin ziren moduan. Orduan, hori da desio bat, eskari bat, eta eskaria ez dago soilik Xabi Paiari zuzendua plangintza estrategikoaren kudetzaile modura eta etorkizuneko zuzendari modura, baizik eta ere, baita ere gobernu taldera eta bereziki presidenteari. Bueno, gurariak eta desioak jasota, Billamonteko prozesu moldaketaren inguruan egia da, askotan egin da berba, baina prozesu parte hartzaileen inguruan hau ez da batzordea, hemen kultur kudeaketan gabiz, eta guk egingo duguna da, prozesu parte hartzailean, irabazlenetarikoen artean urten dagoenez Billamonte, horreri ekingo deutzagu, buru belarri, obra horretan edo lan horretan, kultur kudeaketan lekurik eta atonduena izan daiten. Eta gero, Torrenek zedekarri dauan, Torrenek itxiera karri dauana izan da, Xabierrek ondo azaldu dauen moduan izan da, gauza asko, programa asko berregokitu dira, eta beste batzordetan azaldudan moduan eta mozioaren baten bitartez azaldudan moduan, barriro dinot arte espositiboak edo bisualak eta beste erabaten jorratzeko aukerak lantzen gagozala. Horren agian ez da prozesu parte hartzaile deialdi baten bidez, baina bai herriko ekintzailekaz lanean, alkar lanean, eurekaz, eta hori bada alkarten eta herritarren parte hartzea. Eta holan gagoz lanean. Eta besterik ez daukat esateko. Bai, Carolina, mesedez. Bueno, egunon, antes que nada, pues agradecer también la labor de Luz Porset por el periodo que ha tenido que estar asumiendo, ¿no?, la labor del Aula de Cultura, de la dirección, y bueno, desear un buen periodo para el director que se incorpora, eso antes que nada. Se agradece el informe. Quisiera pedir, no sé si nos vais a pasar copia de la presentación visual que habéis hecho aquí, pues para que por favor nos lo enviéis a todos los grupos. Y bueno, tengo una pregunta y un ruego, diría. Por una parte, como ruego, como ya sabéis y creo que han recordado, también hemos hablado tanto del tema de la Sala Torrene como de la posibilidad de abrir espacios para la participación de diferentes agentes culturales de una manera más, no sé si es transversal, bueno, en que podamos estar implicados no solo gobierno, también partidos y todos los diversos sectores culturales y en diversos lugares. Una de ellas fue en una moción en el Pleno, incluso también hablamos ahora de enmiendas a los presupuestos. Desde nuestro grupo se ha hablado de la creación de una mesa de cultura estable,
para que esos contactos de los que se está hablando, si me oís, porque pierdo, vale, perdona, esos contactos de los que se ha estado hablando, que se tienen de una manera alguna más formal que otra, con los diferentes agentes, y ese nuevo directorio, ¿no?, de agentes culturales que se ha descubierto en el proceso de actualización, pues creo que lo que nos está diciendo es que en Guecho hay un movimiento cultural rico y grande que merece tener una mesa estable a la altura de otras ciudades que, como tal, tienen diferentes órganos tipo mesas cultura, consejos, etcétera. Creo que sería muy interesante. Por eso, a manera de ruego, lo vuelvo a decir y no explico más porque lo he dicho en plenos, lo he comentado en esta Junta Rectora varias veces. Y volverá a insistir en que nosotros creemos que, si bien no sea la sala Torreni, que ojalá lo fuera, sí se necesita una sala de exposiciones. Por último, sobre el informe. Nos llama la atención, bueno, lo que más nos preocupa es que entendemos que se hicieron una serie de modificaciones por la situación de COVID, que eran necesarias, pero ahora estamos a puertas de que nos pueda suceder una nueva situación de confinamiento similar. Sabemos que Bilbao entra prácticamente el viernes y que Guecho tenía unos números que no son muy positivos, que nos puede ver confinados, no sé, la próxima semana o en unos días, ¿no? Lo que yo quiero saber es, desde la Aula de Cultura, todo ese proceso de teletrabajo está actualizado para que, si llega a suceder ese nuevo confinamiento, tengamos todo en orden para que esto se dé. Estamos preparados ya para que, si nos vuelven a confinar, cómo vamos a responder para mantener la oferta cultural o para, no sé, o sea, reorganizar y readaptar eso, porque ya estamos hablando que puede ser en una semana, 10 días, esa situación. Bai, bueno, hori da hasiera baten esan duguna. COVID egoera egunero gagoz kudeatzen, konfinamenduak, ze klasetako konfinamenduak egongo diran, ba, dekretua jaso arte ez dakigu zehatz mehatz zen motatako konfinamendua emongo dan, baina beti gagoz informazio guzti horregaz radarrean daukagu jarrita ikusteko zer gertatu aldan, eta moment batetik bestera, ba, zer gertatu aldan ikusita, ba, dekretua aplikatu ahal izateko edo jakinda edo barri eukidagigun edozein momentutan helduko dela eta heltzen dana kudeatu beharko dugula. Baina, evidentemente, ez dakigu zer dan helduko dana dekretu bakotzean. Ez daukagu, daukagu la bolita de cristal, hori ez daukagu zer jasoko dan dekretu bakotzean. Berazuk esan duzu, etxera joan behar badugu, dana prest daukagun. Ba, gitzi gora bera, teletrabajoan egoteko osta bere, ba, gitzi gora bera bai badaukagu dana. Baina hori helduko da, ez dugu uste hori helduko danik. Edo espero dugu hori ez heltzea, heldu daiteke. Programazioa zer gertatuko dan, ba, ez dakigu, dekreto jaso arte ez dakigu. Baina ja dagoeneko kasi urtebeteko esperientzia daukagu ja momentu honetan lehen esan duguna kudeatzeko. Moldaketak, reprogramazioa, denbora guztian gagoz, kotxe bateko GPS-ak esaten dago moduan, reubikando. Dekretu bakotzak hori eskatzen du eskulako. Reprogramazioa eta ja dinamika hori, lehen esan dugu, agitzi gora bera kulturretzak ja hartuta dauka. Ez da gustokoa, egindako lan guztia pikutara bialtzen daualako, baina ja badauka, asumituta dauka edozein momentutan hori gertatu aldala. Eta Torreneren inguruan basandakoa, lanean gagoz, eta beste erabateko espazioak topatzeko, zuk ondo esan dozunez, eta, bueno, egindako gurariak, eskariak eta bar, jasota dagoz. Baina, lanean gagoz horregaz, eta ez dakit besterik egoan. Bueno, gracias por la respuesta. Por agregar, simplemente solicitar también que, si dado el caso vuelven a haber estas situaciones de confinamiento, de decreto, como vayan a ser, que ojalá no, pero tenemos que estar preparadas para ello. Sí, pues, plantearnos desde el gobierno municipal que a darle la opción a los trabajadores y trabajadoras con celeridad de que puedan acceder al teletrabajo, independientemente de lo que dicte el decreto, porque evidentemente nadie lo prefiere, pero bueno, hay ciertas situaciones especiales, hay personas que son más aprensivas, nerviosas o lo que sea, que pueden hacer su trabajo desde casa independientemente. Entonces, bueno, tenerlo en cuenta. Lo mismo que entender que las posibles nuevas restricciones pueden generar
nuevas necesidades o acrecentar algunas que ya se presentan. Sabemos que se han hecho ayudas en el 2021 para solventar, pero tengamos en cuenta que si vuelven a ser las restricciones, esas necesidades van a estar otra vez sobre la mesa. Y bueno, que nos gustaría que, como ya hemos aprendido y como ya hay experiencia, que esta vez los sectores, y hablo ahora de cultura, pero me refiero a todos los sectores en general, no tengan que esperar mucho ni tanto para obtener respuestas. Gracias. Eskerrik asko. Bai, Gonzalo, mesedez. Sí, muchas gracias, señora presidenta. No, muy brevemente, bueno, como ha dicho Elkarrekin Podemos, agradecer a Luz su trabajo realizado y agradecer las explicaciones que nos ha dado Xavier. Y como también ha dicho, sí nos gustaría tener la documentación, por lo menos las diapositivas que hemos visto aquí, porque además se veía un poco, yo al menos lo veía un poco pequeño y tampoco podía seguirlo del todo. Tampoco vamos a hacer una valoración muy exhaustiva sobre lo que ha sido el plan, en el sentido de que el 2020 ha sido un año desgraciadamente muy especial y obviamente no se ha podido realizar lo que se tenía previsto hacer. A nosotros sí nos gustaría insistir en dos temas. Por una parte, en el aspecto de colaboración público-privada en el ámbito cultural, ya sea búsqueda de patrocinios y demás, que se trabaje en eso, en este año y en los años siguientes, y luego sí insistir en el tema de, digamos, por otra parte, cultura de barrio. Quizás ahí podríamos hablar sobre el tema de la sala de exposiciones de Torrene, la búsqueda en otros lugares, o sea, las dos cosas. Por una parte, los grandes eventos, tanto en el Antxoki Música Barri como en la Aula de Cultura de Romo, y luego, pues más cultura de barrio. Sin más, gracias. Eskerrik asko, Gonzalo. Egia esan, gai bi honekaz buru belarri gagoz. Erronka moduan daukaguz jarrita, uste dut momenturen baten be agertu direla esposaketan, igual ez agian patrozinio berbakaz, baina kolaborazioak eta aliantza estrategikoetan eta bar, holango gauzak be sartu egiten dira. Osea, horretan buru belarri gagoz. Eta bueno, listo. Bueno, besterik ez badago, Xabierreri aurkezpena eskertu eta hurrengo puntura joango ginateke. Eta hurrengo puntuan ja, galdezkeak egongo litzatekez, 2 hartu doguz, idatziz. Eta lehenengoa izango litzateke 2021 EE/2 izenekoa, erregistro zenbakiduna. Mikel, zuk zine proposatzen dozuz, zuk irakurriko dozuz, ala, Ibonek egingo dau? Bale. Bai, Musike Barrik eskaini behar zuen zinema komertzialak ikamika batzu sortu ditu udal honetan. Une batean kontratazio prozesua abian jarri zen, baina hau ez zen burutu. Antza uda gobernua prozesua bukatu horretik bertan bera utzi zuelako. Beraz, hauek dira argitu nahiko genituzkeen galderak. Zinema komertzialaren zinekulua kanpoan utzita kontratazio prozesua abiatu zuen udalak, zergaitik utzi zen zinema komertzialaren kontratazio prozesua bertan bera, eta zeintzuk izan ziren arrazoiak, eta Musike Barrin zinema komertziala eskaintzeko asmoa du udalak, noiz, nola? Bueno, lehenengo galderari erantzuteko, zuek galderaren motivazioan dagoeneko esaten dozuan moduan, bai, kontratazio prozesua abiatu zen. Gero, zergaitik utzi zen zinema komertzialaren kontratazio prozesua bertan bera? Danok dakigun moduan, 2019ko otsailetik aurrera, Musike Barriren jarduera pizkanaka handitzen joan da. Xabier be ointze, esan deuzku, zelan garatu den programazioa. Musike Barrilako ekipamendu batek, egoera normal baten, orain dela urte bete be, Xabierrek azalduzku moduan, 3 urteko garapen plan bat behar dauz, bere ekipamendu guztiak, zerbitzu guztiak eta martxan jartzeko. Orduan, esleipenaren sinadurari uko egin jakonean, eta are gehiago gaur egun, askoz ezagupen zehatzagoa egoan, eta gaur egun are gehiago daukagu, behar izanen inguruan, jardueraren inguruan, eta bar. Horrek guztiak, agerian jarri du zinema zerbitzuaz bere osotasunean hausnartu beharra. Koordinazio ezin hobea lortzeko gainontzeko programazioarekin, zein aretoak erabiltzen dituzten beste agente batzuekin, eta bar. Horregaitik,
beharrezkoa izan zen uko egitea. Zerbitzu berriaren osakerak zerbitzuaren ezaugarri nagusien berrikuskaketa dakarrelako. Besteak beste, eskainiko den saio kopurua, adibidez. Egia da, ez lehitu zen kontratuagaz, Musikebarri nahiko hipotekatuta geratzen zen zinemagaz. Eta orduan hori aztertuko dugu, beste kulturrekimen guztiekaz hobeto joan daitezen eta programazioa solapatu ez daiten bez. Eta hirugarren galdera erantzuteko, asmoa momenturen baten bai, epe laburrean ez. Aurreko galderan erantzunan moduan, hausnarketa bat daukagu gainean, eta zer esanik ez, COVID egoera honetan. 2019ko lehenengo 3 hilabetean, edo azken 3 hilabete edota 2020 urte hasieran, helburu edota erronka batzuk eduki gainkea zen, baina COVID egoera honek sektore kultural osoa aldatu dau, eta beraz, horretan gagoz. Bale, honekin lotuta eskari bat. Ointze nola ikusi dudan erantzuna idatzita daukazu, idatziz jasotzeko eskari egingo nuke, zigonik jasotzen dugun, lehen zuek esaten zen duten, idatziz jasotzeko gauzak daukagula akta, baina orain akta da bideo akta. Horran albaduzu erantzuna idatziz bidali eskartuko nizuke. Bideoktan ukiko dozu era literalean. Bideoktan egon da bideo bat, za? Bale. Bigarren galdera. Musikebarrin ezarri behar zen zinema ekipamenduak zer esan handia eman du udal honetan. Urtarriaren 31an argitaratutako prentzabar batek instalatutako teknologiaren inguruko desadostasuna zeudela zion eta aldi berean langile bati irekitako disiplina espediente baten berri eman zigun. Disiplina espediente hori itxi zenean, ez zigun udal gobernuak informazioarik eman. Une horretan arte pentsarazi zigun langileren batek txarto egin omen zuela bere lana. Espedientea ikusita kontua oso bestelakoa izan dela ikus daiteke. Egia esateko, legealdi honetan udal zinegotzi batzuek kontuak doitzeko asmoa zuten, bereziki bere alderdikideak diren eta aurreko legegintzaldiko zinegotzi arduradunak zirenen batzuekin. Txosten horrek erakusten duena da, udaltzailean arteko interpretazio juridikoen desadostasunak, alderdi bereko zinegotzien arteko liskarrak, erabaki batzuk hartzerakoan, hauteskundeen hurbiltasunak izan zuen pisu izugarria, eta batez ere administrazio prozeduran kateatutako kudeaketa batek udal ekipamenduari ekarri zaioken galerak. Bere garaian, kulturretzeko arduradunak, alkateak eta beste zinegotzi batek langileekin batera eskatzen zutena logika guztia zuen. Ez baitu inolako zentzurik dagoeneko zaharkituta dagoen teknologia ezartzea eraikin berri batean. Baina, Eusko Alderdi Jeltzalearen barne liskarretatikat, orain jakin nahi duguna da, zelan dagoen Musikebarriko zinema ekipamendua. Beraz, hauek dira argitu nahiko genituzten galdera. Zein da Musikebarrin ezarritako sistema, hasieran aurreikusitako bika sistema areto nagusian eta proiektoreak beste bi aretotan, ala eskatu bezala lauka sistema areto nagusian eta bika sistema besteari bi aretoetan. Bete aldira bere termino guztietan zinema ekipamendua ezartzeko kontratua. Oraindik zinema ekipamendua ezarri ez bada, noiz ezarriko da eta zein da ezarriko den ekipamendua. Logikoa ikusten aldu udal gobernuak eta kulturretzeko presidenteak ekipamendu zaharkitua ezartzea kontratua ala sinatu zelako, urteak direlako diseinatu zela, naiz eta jakin ezarri ondoren lan berriak egin beharko zirela ekipamendu berehala eguneratzeko. Erantzungo dut, bale. Lehenengo eta behin, galderen aurrekarietan egiten diren hainbat baieztapenen inguruan, ni egia esan, liluratuta edo txundituta nago. Hemen benetan zinema honetan ikusteko pelikula bat idazteko gioia dago. Egia esan, aurrekariekaz ni txundituta. Gero, bigarren parrafoan, gai honen inguruko informaziorik ez daukazula dinozue. Nik dakidan arte, 2008ko iraileko antolakuntza eta kontuetako batzordean barri emon jatzuen. Aktan bertan jasotzen dan moduan. Hain zuzen 9. puntuan. Eta, 3. parrafoan dinozunen hildoan, zuek txostena hartzerakoan zuen interpretazioa da hori. Zuek interpretatu duzu hori. Baina udalak, gobernuak egin dauana izan da,
dana berme guztiekaz egin dela aztertu. Administrazioa berak daukasan prozedurak eta baliabideak lanean jarriz. Bueno, galderei erantzuteko, zer egon beharreban eta zer dagoan eta bar, Ereaga aretoan, hasiera baten, kontratu egon beharko lukiana izan zen bideoproiektorea. Zer jarri zen? Zinema proiektorea, ez bideoproiektorea. Arrigunagan zer egon beharreban bideoproiektorea. Zer jarri da? Zinema proiektorea. Gero, zinema proiektorea bakoitza bere espezifikazio teknikoa daukaz, baina orokorrean hori da dagoena. Eta aretoan zinema proiektorea egon beharreban eta zinema proiektorea dago. Egia da, azkenengo hilabetetan bideoproiektore 2 heldu direla. Bigarren galderari erantzuteko, bete alda bere termino guztietan zinema ekipamendua sartzeko kontratua? Egia esan, ez dakit zehatz-mehatz ze kontraturen inguruan zabiltzia. Ez dago kontratu bakar bat honen inguruan. Hainbat kontratu dagoz, loteka esleitu zirelako, 3 lotetan hain zuzen be, eta lote guzti horrek musikebarriko hainbat ekipamentu estenikori eta hainbat zerbitzu diferenteri hornitzen dutzen aparatuak eta infrastrukturak dagoz. Zinemaz aparte, beste hainbat gauzatarako balio dabezan 3 kontratu dira. Ez dago kontratu bakar bat zinemaren inguruan berba egiten dauenik. Baina hala ere, kulturretxea ez da kontratu honen kudeatzailea, beraz, onaino. Egingo dut berba honen kontura. Informazio gehiago beste ate baten izango litzateke. Kulturretxeak onaino ez dauzelako kudeatu espedienteak, baina informazioa esandakoa da. Oraindik zinema ekipamendu hori ezarri ez bada noiz ezarriko da eta zein da ezarriko dan sistema, aurreko galderan esan da moduan, erantzuta dago, zinemarako aparatologia guztia edo ekipamendu guztia badago eta esan jatzue zer dagoan. Azkenengo galderari erantzuteko, gobernuari logikoa iruditzen jakona, esleitutako kontratua bere osotasunean eragokian bete dela bermatzea da. Horretarako, gobernuak egin dagoana, hain zuzen be, udaletxe honetan lanean dagozan pertsona guztien lana, berme guztiekaz egin dela bermatzeko administrazio publikoa daukazan mekanismoak eta prozeduran martxan jarri. Beste edozer prebarikazioa izango litzateke. Eta espedientea, agerian itxi dozuenez, ezagutzen dozue eta espedientearen emoitza ezagutzen dozue. Yo reconozco que tengo una manía. A mí me suele gustar que mis palabras se critiquen o no, pero sean mis palabras, no los que otros dicen que sean mis palabras. No hemos dicho que no tenemos información. Hemos dicho que se nos hizo creer que, con la forma de decirlo, que había una mala praxis de un trabajador. Por cierto, la nota de prensa se publicó antes de comunicar a ese trabajador que se le abría un expediente. Y lo que hemos dicho es que cuando se cerró el expediente, se nos dijo que se había cerrado el expediente y que si queríamos podíamos ir a verlo, pero que no se nos iba a dar la información. Pero ya que hemos hablado de nuestra interpretación, es bueno saber lo que dice ese expediente. Ese expediente dice que el entonces director de la Aula de Cultura de Getxo dice que el equipamiento de cine que está previsto se ha quedado antiguo, que todavía no se ha puesto, y que entonces para poner ese equipamiento igual sería mejor mejorarlo. Ahí intervienen una serie de trabajadores municipales que logran el visto bueno o la aprobación del concejal responsable en aquel momento, que está aquí presente, y también del alcalde de aquel momento, y plantean que es cierto que no tiene mucho sentido poner un equipamiento que se está quedando obsoleto y que posiblemente posteriormente habría que hacer unas obras nuevas para poner el equipamiento correspondiente si se quería dar cine comercial. Y para eso también requieren la intervención de expertos en cine comercial. Hacen diferentes propuestas. Una de las propuestas que hacen, concretamente, es modificar el contrato en un importe inferior al 20% y, sobre todo, basándose en las mejoras propuestas por el licitador para adaptar el equipamiento a
a las novedades o los requisitos tecnológicos que requiere el cine comercial. Y es cierto que tienen mucha prisa en hacerlo, que eso posiblemente también sea un tema criticable, que tienen mucha prisa en hacerlo antes de que se produzcan las elecciones. Porque Musicabarri, como todos sabemos, se ha tardado en construir casi tanto como las pirámides. ¿Qué ocurre? Que cuando piden también el apoyo del concejal responsable de Hacienda, este les niega las partidas presupuestarias para poder sacar un contrato de modificación y buscan otro sistema, una interpretación jurídica del contrato, de la ley de contratación con la que contratación parece no estar de acuerdo. Lo que sí que resulta curioso es que el concejal de Hacienda, que es el quien les dice que no existe otra partida y les niega esa partida, inicia este expediente sancionador contra un trabajador, lo inicia justo después de las elecciones, cuando su situación dentro del equipo municipal cambia sustancialmente. Esto seguro que es nuestra interpretación y seguro que tiene que ver así, pero cuando nosotros vemos que hay un director de un aula de cultura que refleja una necesidad, un director de un área que apoya la necesidad de unos técnicos que dan unas argumentaciones y el porqué y tienen unas cuestiones externas, cuando hay hasta un email del alcalde agradeciendo la labor y el esfuerzo de todos estos trabajadores, y luego de repente un concejal que es el que mantiene unas ciertas discrepancias y ha establecido que no hay una partida presupuestaria para hacer esa modificación presupuestaria que se estaba solicitando, espera a un proceso electoral a que cambie su situación e inicia un expediente contra unos trabajadores o contra un trabajador cuyo trabajo ha estado respaldado en ese momento por los responsables políticos que en ese momento tenían la responsabilidad política de respaldar su trabajo. Claro, la pregunta no es decir, ¿por qué se inicia el expediente contra el trabajador y no contra los responsables políticos? Y con todo esto lo que decimos es que a nosotros nos parece lógico que si un contrato se ha quedado obsoleto y que si la tecnología que se pretende que ese contrato refleja es obsoleto, eso se modifique. Eso yo creo que le parece lógico a todo el mundo, pero igual a nosotros no. Lo que no nos parece lógico es solventar lo que nosotros entendemos y es claramente una pelea interna entre diferentes sectores, concejales o egos del Partido Nacionalista Vasco en un expediente sobre un trabajador lanzando públicamente las insinuaciones o consideraciones que se han podido lanzar. Por eso nos preocupa cuál es el sistema de cine que se pone, porque claro, tampoco se nos ha dicho, porque nosotros hablamos de 4K, 2K, que era el kit de la cuestión, y aquí se nos habla de cine y vídeo, pero no sabemos si el cine es 2K, 4K, no sabemos en qué situación está, que es lo que preguntamos aquí. Entonces, como ya he dado la explicación de los motivos, yo invito a todos los miembros de esta corporación a que se lean el expediente. A veces te ponen un poco de problemas para leerlo, luego ya no, luego te dicen que te dan una copia que no te diga nunca, pero bueno, ahí está lo que estamos contando, no nos estamos inventando nada. Seguro que hubo problemas anteriores y seguro que hubo anteriormente, pero la realidad es que será por las razones que se han dado antes, será por estas. En el Musicabarri no hay el cine que iba a haber, se abrió un expediente a un trabajador que duró unos 6 meses para decir, con diferencias de criterio también entre diferentes técnicos municipales, que no procedía la sanción. Y lo que se refleja de ese expediente es que realmente este trabajador era una cabeza de turco de una pelea interna. Y eso nos parece absolutamente lamentable. Y si lo que estoy diciendo es falso, es muy sencillo. Se trae aquí el expediente, la resolución del expediente se lee, se incorpora al videoacta y entonces veremos en qué parte nosotros estamos faltando la verdad o en qué parte no estamos faltando la verdad. Y termino diciendo que lo que nos parece también condenable es que después de que se dé a entender por parte del Ayuntamiento, incluso en una nota de prensa o por parte del equipo de gobierno, que hay unas irregularidades en la contratación del sistema del cine, después de que se abra un expediente, se venga en este caso no es esta comisión, pero pero esta comisión está afectada porque es un equipamiento que afecta al desarrollo de los trabajos de la cultura de derecho, se venga a decir, ahí está el expediente, si queréis lo veis. Hay que tener un poco más, incluso de valentía política, para afrontar las realidades como son, incluso los errores. Bueno, lehen esan dozu, ez jatzuela erantzun lehenengo galderarik zer dagoan, zer ez dagoan. Bueno, ni
basikamente, foro politiko baten barruan gagozanez, ez naz espezifikazio tekniko zehatz mehatz guztietan sartu. Uste dudalako foro politiko bat dalako eta ez soinu argiztapen eta abar teknikari baten foro bat. Baina, bueno, esango deutzut. Ereagan, bideoproiektorea egon beharreban, zer dago? Zinema proiektorea. Eta zinema proiektorearen espezifikazio teknikoak dira proiekzioa 2K, soinua 7.1, pantaila 12,80, bider 5,40 metro. Gero ja, honek ja, soinu teknikariak, imagen teknikarik eta eure baloratuko dabe. Arriguna garetoan, bideoproiektorea egon beharreban, zinema proiektorea dago, eta zinema proiektore baten espezifikotasun teknikoak, da proiekzioa 4K, soinua Dolby Atmos, pantaila elektriko enrollablea 12 bider 5,10 metro. Eta aretoan, egon beharreban, zinema proiektorea dago, hain zuzen be, 2K, soinua 7.1, pantaila elektriko enrollablea 8,56 bider 4,52 metro. Espezifikazio tekniko guztiak ja espezialistei. Hau foro politikoa da. Beste guztiaren inguruan, benetan, interpretazioak, pelikulak, gioiak, ez dakit, sorkuntza deialdira aurkezteko proiektua dago hemen, benetan be. Eta espedientaren emoitza, faltak daukazala dinoa. Administrazio prozedura falta dagozala. Kontratu bat modifikatzea ez da erreza. Lege batzuk dagoz kontratuak modifikatzeko. Eta horraino ez naz gehiago sartuko, batzorde honeri ez dagokiolako. Ez dagokiolako. Espedientonen barri emon jatzue dagokion foroan. Eta gehiago behar badozue joan dagokion forora, ez honetara. Guk esan dugu nahiko, daukagunagaz, zer dagoan, zer eukibarko genduan, eta zer gagozan kudeatzen. Listo. Azken, gauza bat, saiakera edo espezifikazio teknikoak nahiz eta horrela egin nahi duzun zure justifikazioa funtsezkoak dira kasu honetan. Arazo guztiaren batez be 2K edo 4K edo proiekzioa dena arazo guztiaren oinarrian baita daudelako, beraz, ez da soilik eztabaida politikoa. Eta egia da, dagokigun foruan aterako dugu, falta arinak udaletxe honetan asko daude, baina ez zen hori hasierako asmoa. Bueno, besterik badago? Ez badago, bai, Carolina? Bueno, como siempre, solicitar un poco de información sobre el tema de las ayudas que se han estado desarrollando. En la pasada Junta Rectora pues hablamos de las que se habían concluido. Si mal no recuerdo, la segunda, la de programación, estaba a punto de terminarse por las fechas cercanas a la anterior. Y la de formación sabemos que está a lo largo de todo este año, pero sí nos gustaría saber pues qué ritmo va, si está entre, no sé, peticiones o bueno, cómo se está desarrollando. No sé si tenéis la información ahora aquí o si no la podéis remitir o si la podemos conocer de alguna forma, pero bueno, queremos estar pendientes de cómo va el desarrollo de esas ayudas. Bale, sorkuntza deialdia okerrez banago bestera zuzenketa eskatzen dut, badazpada. Sorkuntzarena, momentu honetan, ja ikusita dago lehenengo fasea pasatzen da benak, baldintza orokorra betetzen da bezanak, eta orain hasiko dira tribunalekoak danak aztertzen eta irakurtzen eta gero ebazpena egin ahal izateko. Programazioarena hori itxita dago ja eta programadoren eskuetan dago, eurek euren eritzia emondagien urrengo fasetara heltzeko. Eta formakuntza deialdia, ikusi dozuenez, nahiko epe luzea daukala eskariak eskatzeko, okerrez banago azaroren 15 arte zan, edo olako zeozer, eta beraz, deialdi hori beti egongo da zabalik aurrekontua agortu arte, beraz, hor dago. Akatzik egin badut, zuzen du. Ondo, ezta? Bale. Listo, besterik. Jakin nahi dugu,
zein da arrazoia, kontzertu, kasu batzuetan, kontzertu edo ekitalde berengatik, ez dakit, hemen getxon 25 euro ordaindu behar izatea, eta Leioan 10, edo beste herri batzuetan 10. Ekitaldi eta kontzertu beraengatik. Horren arrazoia jakineko nuke. Erantzuteko hori badukagu orain, edo hori da prezio publikoen ezarpena, edo... Nik esan dezakedan gauza bakarra ez daki zergaitik beste udalerrietan kobratzen duten. Guk egiten dugun kalkulua da ordaintzen dugun katxetaren arabera. Saiatzen gara prezioarekin, ezarritako prezioarekin edo onartzen den prezioarekin behintzat katxetari aurre egitea. Ze katxetaz aparte horren besteko gastu pila daukaguz eta hori da erabiltzen dugun irizpidea. Ez dakit beste udalerri batzuetan zein den erabiltzen duten irizpidea. Behin baino gehiagotan ez dut esan dugu, ez dugu nahi teknikariekin eztabaidatu, baina bale. Orduan erantzun politikoa da gure sarrerak erantzuten diotela katxeta estaltzeko beharrari. Edo agian beste batzu edokiena da ordenantza bat hildoka edo katxetaren arabera horkilak eginda. Eta guk hori ez daukagu. Ordenantzaren kasua ez da arazoa, ze ordenantzak zu daukazue prezioa ezartzeko ahalmena momentuz. Bai, eta horregatik lehen esan dugu, aurten horreri ekingo dutzagula. Hori atontzen. Eta hori atondut euki artean, luzeko ondo azaldu dagoena daukagu. Vale, Carolina, bai. Por terminar, porque iba a terminar cuando... Sí, porque ya vamos con un poquito de retraso. Simplemente, la pregunta sería para apuntalar un poco la parte de formación, pero ¿ya hay solicitudes fehacientes? No te he entendido. Que la ayuda de formación entiendo que es hasta noviembre y que se va a adjudicar, bueno, hasta que termine, pero ¿ya hay solicitudes realizadas para la misma? Ese dato no lo tengo, no sé si... Vale. Sería... Consultas sí, me están chivando. Vale, consultas, pero todavía no hay solicitudes formalmente. Vale, mi esker. Vale, listo. Amaitu zaten moten dugu batzordea. Eskerrik asko.